no sé dónde sacó que yo tenía esa cara. Yo tenía 12 años, parece un chico de 14, 15. Buelta horretan, Oteizarekin izan zuen harremana oso importantea izan zala beretzat. Nik usten dut mugarri handienetako bat Arantzazuko proiektua izan zala. Hor nik usten dut bildu ziala aurrenengo asmo batzuek Euskal Abanguardia bat sortzeko. Garbi esaten dula gaurrek ze proiektu zeukaten, eta da gaur hemen orain denok batera. Luego evoluciona hacia la escultura. Euskarak ez daka irudirik, gure mitologiak ez daka irudirik, eta nik sortuko ditut. Nik uste dut serie horrek bai laburbiltzen dula pixkat Basterretxearen helburua. Yo pretendo ser universal siendo profundamente vasco. Me interesó el diseño industrial, el cine. Kanpaina ezberdinetarako sortutako irudiak, eta tartean ezagunena bai euskerari. Konpromisua bere gizartearekin oso handia izan zen.